Eta bai, ba, hori, bai, ikastolako garaitan, Juan Luis Petit Suisse, Juan Luis Petit Suisse, ba, bueno, gero Suiz kendu eta Petirekin gelditu nintzen, eta aski gustora, por cierto. Y bueno, en Bera lo que hemos tenido siempre es, pues el ayuntamiento nos ha ayudado mucho, nos ha dado los locales de ensayo, nos paga la luz de los locales y entonces siempre hemos tenido mucha ayuda. La escuela de música de Bera también es muy buena, está reconocida y cada vez tiene más alumnos y la verdad que el pueblo también nos ayuda mucho. Entonces eso, pues lo que hace es que los jóvenes también se involucren y monten grupillos, y nosotros también de chiquis, pues eso, ¿no? Pues teníamos ahí a los de Irazoki y ver a unos que están, unos musicazos, pues si te gusta la música, pues al final así empezamos, ¿no? Un poco, pues a coger las guitarrillas y a meter un poco caña. Esta gente ya le das un instrumento y hace lo que quiera. En el caso de Igor, por ejemplo, Igor Tellechea toca lo que le pongas. Da igual que sea viento, da igual que sea cuerda, que sean teclas, que sea percusión. Luego es director de la banda de Bera también, y pues al final son musicazos. La suerte que tengo yo es pues de tenerlos al lado y de poder tocar con ellos, que es lo que así el resultado que sale en las canciones, ¿no? Zorte izan nuen horrekin ere, ze etxean bi arrebak gitarra jotzen zuten eta kantatzen zuten. Ba, eta gitarrakin, ba hori, etxean izandakoan, ba, saltseatzen hasten nintzen, eta bueno, hortan hasi ginen. Gero ja Berako lagunakin taldea montatu genuen, eta pixkat, ba dena bezala. Nahiz eta gitarra jotzen jakinez, ba, hortik hasten da, eta poliki ikasten. Bueno, musikalki hitz egiten, letrak egitekotan eta gehien bat, ba, tabernan hasi nintzenean pixkat. Ja gauaren alde beltza erranen genuke. Ikusi nuen ere, ba hori, ba, tabernan drogakin eta sartuta, eta pixkat guzti hori baita ere ba egin zuen, ba hori, nere musika eta letrak eta hortan ibiltzea. Lehengoan tipo bat etorri, ta nerekin haserretu egin zen. Ni zergatik galdetu gabe, bertze mundura bidali nuen. Gero ez nekien non zegoen, bere gorpua bilatzen nuen. Urte bat pasatu ondoren, gauza batez konturatu nintzen. Hildako tipoa nerekin irri egiten ari zen, baina ez nitaz. Ez nitaz. Orduan denboraren makina martxan jarri egin nuen. Tipoa bizi da, nerekin bizi da orain. Tipoa bizi da, nerekin bizi da orain. Lehengoan tipo bat etorri, ta nerekin haserretu egin zen. Ni zergatik galdetu gabe, bertze mundura bidali egin nuen. Gero ez nekien non zegon, bere gorpua bilatzen nuen. Ni Lonesome Cowboya bai naiz. Hey baby, I am the Lonesome Cowboy. Bueno, hain ilunak izaten ahal dire kantuak, baino ez ezkorrak. Gehien bat, iluntasun hori edertasuna bihurtzea saiatu naiz. Lehen ilunak eta gogorrak ziren, ba hori, idazteko kontuak eta oraindik burua ere ongi finkatu gabia, non gauden jakin gabe eta ze nahi dugun jakin gabe, eta guzti hori letratan islatzen da normalean. Bai, bizitzak ematen dizun bidea hartzen duzu eta idazterakoan ere gauza bera da azkenean. Gauzak hola dire eta izan diren moduan kontatzen ditut, orduan ez dut ezer atzean uzteko ere eta beldurrik ez ere. Nere bizia hola izan da eta hori da erderaz erraten den bezala, es lo que hay. Eskolara joan eta lekurik ez han niretzat, gauza bera gertatu zan elizara joan ta berehala. Alde hemendik entzun behar, edo nora noala. Polizia ikusi eta berehala naiz korrika. Uniforme gabe ere badira izan asko eta onitz bazterretan. Alde hemendik entzun behar, edo nora noala. Herririk herri erromes, dudan guztia alboan. Lo de argiak viene de ahí un poco, ¿no? De las luces que te encuentras cuando vienes de noche. Y sí, la verdad que pues un día viniendo de Escoriaza, me tocaron 3 controlazos de estos de que tardé 4 horas para llegar a casa y al final llegar a casa y lo primero que me salió es coger el boli y escribir la canción esta porque es que es un estado de excepción ya lo que vivimos en nuestra zona. Bien por Bera, Lesaka, Leiza, todo lo que es esta zona, nos tienen machacados. Entonces, al final ya es una cosa que, pues eso, lo que dice un poco la canción, que nada más ver las luces ya te pones en guardia, digamos. Izena maiz aldatu dut, emazte eta umeak galdu dut, eta lagunak. Haietarik zenbait nire alde. Hiru ginen goiz hartan, ni baizik ez atxaldean, baina antzinera. Mugek preso naukate. Andre xar batek etxean, ganbaran gorde gintuen, soldaduengandik. Ta hasperen egin gabe hil zen. The most important thing to see that we are two artists putting our talents together to make people happy. I used to hang outside the local VFW hall. Son los artistas Petty de Bera de Bidasoa y Barrence Whitfield de Boston. Dos músicos que se conocieron hace unos 4 años y que han querido unir su música. Of all the boys in the neighborhood. And I think once they see both of us together, it'll be like an African American with a Basque artist. It's something new, something different. It's Veterans Day, and the skies are gray. Fue una iniciativa de la discográfica Gaztelupeko Hotsak y de la tienda de discos Bloody Mary de Irún. El objetivo era juntar a dos artistas de diferente cultura y procedencia. El resultado fue el disco Barrence Whitfield eta Petty and the Bloody Hotsak. Gehien bat ni, nahiko bere jarraitzailea nintzen eta momentu horretan konturatzen zara bera han dagoela, zu berarekin zaudela grabatzen disko bat, eta horren bertze maite duzun tipo batekin, gauza bat egitea, emozionantea. I got sucker punched in the eye. Whitfield y Petty han iniciado una gira de presentación del disco. Una gira en la que estos músicos tocarán los temas en versión acústica. Printzipioa zen, disko folk bat, folk rock bat egitea, baina azkenean rock and roll atera da. Nahi gabe, baina bueno. There's no reason in this life. Kantu potenteak, lasaitu egin ditugu, akustikoak egin ditugu, eta orduan hori ere bere xarma izan dit. It should come as no surprise. Gainera Barrence, nik ezautzen dun, jarraitzaile moduan, 20 urte baino gehiago. Eta bere kontzertutan egon naiz, txitxarro garaian, eta, 4-5 aldiz behintzat zuzenean ikusi. Eta gero, claro, lagun baten bitartez, aukera izatea berarekin disko bat grabatzea, kriston ilusioa eta poza, bai. Eta aski tipo elegantea da, eta bueno, musikari bezala ez du parekorik. Rock and rolla eta soula, bluesa horretan ibiltzen da. Eta bueno, beltza da, orduan horrekin ja kantatzeko moduan dena arrana dago. Petty ha compuesto 5 nuevos temas para este trabajo. Son canciones concebidas desde una base de folk, tranquila y con letras animadas. Gehienak ez dire horren kantu serioak. Aurreko diskoan bezala, hauek gehien bat dire, ironia pixka eta katxondeo pixka. Baina ezin zaitut maite, zuk nahi bezala, ez da ni nahi bezala ere. Ez dakit, country bat adibidez bada, besta giroa daluna pixka, eta gero western bati edo westernen soundtrack edo banda sonorari eskainitako kantu bat. I leave a light in the window tonight. Yo toco mucho, mucho, pues 2 o 3 conciertos, 2 a la semana, por ejemplo, no es raro que toque. Entonces, desde hace 20 años que le estamos dando a la garganta y al final no es secreto ni es nada, es que se va rompiendo poco a poco ya.